Recyclingek enpresa desegiteko erabakia argitaratu du merkataritza erregistroaren aldizkarian. Era berean, Jaurlaritzak adierazi du prozeduran aurre ikusitako urratsekin segitzen duela. Izan ere, irailaren hasieran Berte Recyclingen abokatuek akordioa egin zuten Bizkaiko zakartegi horretan hildako bi langileen familiekin eta fiskalarekin. Auzia akordioarekin artxibatuta, handik 2 aste eta erdira argitaratu zuten enpresa desegiteko erabakia. Arratsaldeon guztioi, 11 aitu gaur urriak, geroxeago bueltatuko gara Zaldibarraldetik datozen berriekin. Izan ere, egunak baitu bestelako lerroburu batzuk eta horiei helduko diegu orain. Indarrean sartu da Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza arloko osasun protokolo berria. Ikastetxe gehienetan ez da eskolarik egongo Hego Euskal Herrian asteazkenera arte, baita ofizialki astearekin batera egokituko dira neurriak. Naiz eta behargin zein gurasoen eskaria izan, arauak ez du aldaketarik ekarriko maskararen erabilerari dagokionez eta 6 urtetik gorako umeek nahita ez erabili beharko dute espazio guztietan eta une oro. Ostera, Ipar Euskal Herrian, lehen hezkuntzako ikasleek ez dute musukorik erabili beharko ikasgeletan Frantziako estatuko aldizkari ofizialean ostegunean argitaratutako zerrendaren arabera. Irailaren 2 Ipar Euskal Herriko haur eta gazteek aurreko ikasturteko protokoloia berdinarekin ekin zioten ikasturte berriari. Baina arduradunek iragarri zuten aldaketak izango zirela koronavirusaren pandemiaren egoera epidemiologikoaren arabera. Egunak daramatza Ipar Euskal Herria barne hartzen duen Pirinio Atlantikoak 100.000 biztanleko 50 kasuko intzidentzia metatua baino basuagoa izaten. Ostiralean bertan, 34,6koa zen adierazle hori, eta datu horiek ikusitan hartu da neurriak arintzeko erabakia. Asteburuan aldiz, Iruña astintzeko gogoz atera dira laba proiektukoak kaleetara eta guztien artean seismo bat eragin dute hiriburuzagian. Izan ere, Gaztelu plazan dute lokal berrian, bertan lanak egiteko baimena esku artean dutela, eta urte amaieran inaugurazio festa eder bat egiteko aukera izatea espero dute. Hala, sumendi baten erupzioaren aurretik nola, lurrikara bortitz batek Iruñeko aldezarra astindu du. Laba sareak egin du lehen urratsa azken hilabeteetan kozinatutako proiektua, euskarazko sorkuntzaren topagune izango den aretoa, jendaurrean aurkeztu zuen larun batean seismo handi baten bidez. Eta tamalez eraso matxistek beste lerroburu bat utzi dute gurean. Osasunako jokalari batek partida batean jasandako irainak eta sexu mehatxuak salatu ditu. Bortxatu egingo zaitut Osasuna B taldeko 17 urteko futbol jokalari batek eta bere taldekideek neurketa batean entzun behar izan zituzten irainetako bat da entzun berri duzuena. Biktimak berak zerrendatu zituen mehatxuak paper batean, Santandergo Nueva Montaña taldaren aurkako partidan gertatu zen larun batean. Jokalariak sare sozialetan salatu du gertatutakoa eta berehala zabaldu da. Erasotzaileak futbol zelaiaren kanpoaldean eserita zeuden 5 gizonezko ziren. Irainak gainera norgehiagokako epaileari ere zuzendu zizkioten emakumaz zeneta hura ere. Eta eguneko lerroburuak hala bada beste honetan, askoren ahotan izango den beste gai bat igandean 10 urte beteko dira aieteko konferentzia egin zenetik. Hain justu etak 3 egunera eman zuen bukatutzat jarduera armatuan. Hori guztia kontuan izanik eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz, aietek 10 urte irakaspenak eta erronkak nazioarteko jardunaldiak antolatuko dituzte ostegun eta ostiralerako. Bi 2021ko urriaren 17an 10 urte beteko dira Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko konferentzia edo aieteko konferentzia egin zenetik. Euskal Herri osoko ordezkaritza zabala izan zen bertan. Konferentzia hori bide horri zabalago baten baitan kokatzen zen eta Euskal Herrien bakea lortzeko agertoki berri baterako bidea ireki zuen. Orduz geroztik gauza asko gertatu dira Euskal Herrian eta mundu osoan. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutzat jarduera armatua urriaren 20an, prozesu baten ostean. Hori da aieteko adierazpenetik erabat bete den puntu bakarra. Bestalde aieteko konferentzia egin eta hilabete gutxira, Kolonbiako bake prozesua abiatu zen, isilpeko elkarrizketen bidez hasieran eta Habanako negoziaketetan gero. Hala, 20. mendeko gatazkarik zaharrenetako bik
eraldatze bidea hartu zuten. Aste honetan jardunaldiak egingo dituzte Donostian eta Baionan aurrera biderako gogoetak egiteko eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz. Conciliation Resources eta Bergo Fundazioek foro sozialak eta bakebideak antolatu dituzten nazioarteko jardunaldiak eta konferentziaren helburu nagusiak honako hauek dira. Euskal bake prozesuaren irakaspenak balioestea, bakearen eraikitze prozesuari dagozkion oztopoak eta aukerak aztertzea eta gatazka konpontzeko erronka globalez hausnartzea. Gure ustez, urteurren hau abagune egokia da azken hamarkadan Euskal Herriko gatazkaren eraldaketan lortutako aurrerapenak gogoratzeko eta ospatzeko. Naiz eta oraindik ere hainbat oztopo eta erronka dauden. Eta horrekin batera aukera egokitza dute pandemiaren osteko mundu berri honetan bakearen arloan dituzten erronkak aztertzeko eta eztabaidatzeko eta euskal prozesuaren irakaspen eta erronken inguruan hausnartzeko. Horrez gain Euskal Presoen aurkako salbuespen neurriak amaitzeko eskatu dio Etxeratek, Eusko Jaurlaritzari hain zuzen urriaren batean eskuratu zuen espetxe eskumena Jaurlaritzak. Bada Etxeratek gogoratu legez, egun EPPKko 63 euskal preso daude Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetan, eta horietako 8 bakarrik daude 3. graduan, naiz eta gainerakoek kondenaren laurdena beteta baimenak izan beharko lituzketen prebentziozko 2 espetxeratuk izan ezik. Horren bestez, senideen elkarteak gehitu zuen indarkeria zikloa amaitu eta 10 urtera, nahikoa denbora igaro dela bizikietzarako bidea eta gizarteratzeko zein askatasunerako bidea oztopatzen duen salbuespeneko erregimena desaktibatzari aurre egiteko. Urraketa horiek salatu egin behar dira. Ezin da presorik gabeko gizarterantz aurrera egiteko oztoporik jartzen jarraitu. Elkarbizitza lortzeko ezinbesteko bermea gaina. Beste 3 hamarkadak ezin ditugu jarraitu Espainiako eta Frantziako estatuek, gobernuen, auzitegiek eta espetxeek aplikatutako salbuespeneko politiki eta neurriekin. Indarkeria zikloa amaitu eta 10 urtera nahikoa denbora igaro da bizikidaritzarako bidea eta gure senideen gizarteratzeko eta askatasunerako bidea oztopatzen duen salbuespeneko erregimena desaktibatzari aurre egiteko. Etxean eta bizirik minutu. Ostera Euskal Presoen eskubideen urraketa oro amaitzeko eskatu du, sare plataforma kiloeguneko ibilbidea egin du Araban, Barnan, Euskal Presoen eskubideen defentsan. Larun batean amaitu da Arabako itzuli hau Gasteizen eta bertan egin zuten bukaera ekitaldia. Joseba Azkarraga eta Blanca Martínez de San Vicente bozeramaileek gogorarazi zuten. 3 eguneko biran aldarrikapen argia izan dutela oraindik Euskal Presoen gehiengoari eta beren senidei ez hartzen zaien salbuespeneko espetxe politika amaitu behar dela hain zuzen ere. Eta gaiz aldatuta alaxe ekin diogu albistegiari 20 hilabete igaro dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. Jaurlaritzak abuztuaren 31an eman zituen bukatutzak lanak eta orain zabortegiaren jabeek enpresa likidatzeko bide hartu dute Udane Arbeo. Zaldibarko Berte Recycling enpresa likidatzen hasi dira. Joan den hilean enpresako abokatuek akordioa itxi zuten Zaldibarko Luiziaren 2 biktimen familiekin eta fiskalarekin. Auzia akordioarekin artxibatuta enpresa desegiteko erabakia argitaratu zuten Merkataritza Erregistroaren aldizkari ofizialean. Jose Ignacio Barinaga enpresaren sortzaile eta jabearen 2 iloba izendatu dituzten likidatzaile. Arrate Bilbao Barinaga zabortegiaren kudeatzailea zena eta Elena Susaeta Barinaga enpresaren akziodunetako bat. Naiz eta Berte Recycling desegiteko erabaki argitaratu prozesua hasi besterik ez egin, eta hemendik aurrera likidatzaileek arduratu beharko dute enpresaren erantzukizun administratibo eta juridiko ez. Gauzak horrela Berterren zordunekin akordioak egin beharko dituzte eta horien artean Eusko Jaurlaritzarekin dauka zorrik handiena une honetan. Zabortegia amildu zenean Jaurlaritzak hasieratik esan zuen subsidiarioki helduko ziela lanei, baina enpresak egin beharko zuela horien kargu. Administrazio publikoak bere gain hartu zituen desagertutako 2 langileak aurkitzeko lanak, zabortegia egonkortzekoak ere bai, eta gero hondakinak bildu eremua segurtatu eta zabortegia zigilatzeko lanak. Hain justu abuztuaren 31an eman zituzten bukatutza lanak, eta orotara administrazio publikoak 30 milioi eurotik gorako gastu agindu hondamendiaren osteko lanetan. Zentzu horretan bukatutzat emango genuke oraingo lana, naiz eta etorkizunea esan bezala jarraipena egingo dan beti egiten dan bezala.
Joan den ekainean 3,4 milioi euroko faktura igorri zion Jaurlaritzak berterri, subsidiarioki egindako lan horien lehen zatia kobratzeko. Hortik aurrera ez da publiko egin enpresa lanen kosto ordaintzen ari ote den, edo zenbat ordaindu duen. Kasua oraindik auzitegitan dago, baina horrez gain argitzeko dago oraindik ingurumenaren kontrako deliturik egin ote zuten. Epaiketak ordea ez du datarik oraindik. Bizkaitik datozen albistekin segidan, Sidenor enpresak iragarri du 20 egunez geratuko dela argindar garestiaren erruz. Sidenorrek ziurtatu du ezin duela oraingo ekoizpen erritmoan jarraitu, neurri gabeko argindar garestiak galerak ekartzen dizkiolako. Azaldu duenez, une hauetan megawatt ordua 260 euro ordaintzen ari da, eta duela urtebete 60 euro ziren. Horren ondorioz, ekoizpen kostuak 25 garestitu zaizkio, 200 euro baino gehiago altzairu tonako. Bestadetik Europar Batasunak aurre ikusten du 1,2 milioi euro bideratuko dituela euskal metalaren sektoreko langabetuei laguntzeko. Funtsak prestakuntza ikastaroak antolatzeko eta enpresa berriak sortzeko erabiliko dira. Aiera Deurretak kazetariak azalduko digu. Pandemiaren ondorioz kaleratutako metalgintzako 300 euskal langileak laguntzea zedertuta Europako batzordeak 1,2 milioi euro bideratzeko asmoa du. Hala ere, Europako Parlamentuak eta estatukideek onartu beharko duten. Helburua da enplegua aurkitzen laguntzea prestakuntza ikastaroen bidez edo enpresa berriak sortuz. Neurri horien kostua 1,4 milioi eurokoa da eta Europako funtsak 185 ordainduko du eta gainerakoa lanbidek. Izan ere, Europako batzordearen esanetan, pandemiaren ondorioz, metalaren sektoreak 130 eta 150 arteko murrizketak jasan zituen 2020an, bai produkzioan, bai salerosketan. Horrez gain, 2020ko abuztuan langabetuen kopurua 125 igo zen 6 hilabeteetan. Gainera, ekonomia arloko gaiekin jarraituz, munduko 136 estatuk onartu dute enpresa handiek gutxienez beren irabazien 15% zerga ordaintzea. Zazpiehun eta 50 milioi eurotik gora fakturatzen duten enpresek. Horrela, ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeak aurre ikusten du, enpresa handiek 125.000 milioi euro gehiago ordainduko dizkiela kutxa publikoei. Beste urratz bat eman du nazioartean gutxieneko sozietate zerga bat ezartzeko ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeak. Hala, enpresa handiek batez ere teknologikoek zerga egoitza paraiso fiskaletan edo zerga basuko herrialdeetan zabalez dezaten du helbururik. Izan ere, mundu osoko 136 estatuk onartu dute enpresa handiek gutxienez haien irabazien 15% zerga ordaintzea. Horrela, ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeko idazkari nagusiak, Matias Kormanek, nazioarteko zerga sistema zuzenagoa izango dela eta hobeto funtzionatuko duela azaldu du. Sinatzaileek munduko barne produktu gordinaren 80% ordezkatzen dute. Hala, 750 milioi eurotik gora fakturatzen duten enpresetan, sozietate zergaren gutxieneko tasa 15%koa izango dela onartu dute. Gauzak horrela, aurreikuspenen arabera, enpresa handiek 125.000 milioi euro gehiago ordainduko dizkiete ogasun publikoei. Uztailean gutxieneko sozietate zerga global bat ezartzeko plana aurkeztu eta bozkatu zen, eta 9 izan ziren plana babestu ez zuten herrialdeek. Hala ere, beste 6 gehitu zaizkie oraingoan haien artean Europar Batasuneko 3 kide, Irlanda, Hungaria eta Estonia. Aipatu dugu eguneko lerroburuetan, Osasunako jokalari batek bortxaketa mehatxu etengabeak jasan behar izan ditu partida batean. Osasuna klubeko nesken betaldeko 17 urteko jokalari batek sare sozialen bidez salatu duenez, irainak eta mehatxu sexualak jasan behar izan zituen Santanderren, Nueva Montaña taldaren aurka jokatutako partidak iraun zuen denbora guztian. Bortxatuko zutela entzun behar izan zuen behin eta berriz, bai berak eta baita ere, bere taldeko kideek eta komentario sexista naiz iraingarriak jasan behar izan zituzten guztiek.
Eskerrak guztiak ez direla sori gaiztoko albisteak arrakasta handi bat izan da batera jotzea Euskal Herriko neska gazteek baieztatu dutenez. Elizondoko asteburu pasa intentsoa izan da. Urte luze bat etxean inorekin elkartu gabe isolatuta eman ondotik, bat-batean 600 neska gazte espazio berean elkartzea ez da nolanahikoa izan, kezka eta ilusioak konpartitzeko gainera. Mugimenduan gaude lurrikara gara lelopean Euskal Herriko neska gazteen batera jotzea eginda asteburu honetan Elizondon. 600 neskek krisian hizkuntzaren gaineko gakoak aztertu dituzte eta herri ezberdineko talde feministen sarea eguntzen jarraitu dute. Hala, topaketa feministak inflexio puntu bat izan direla nabarmendu du mugimenduak. Esango genuen batera jotzea neska gazteontzat inflexio puntu bat izan dela. Hitzaldi, mahinguru, tailer, aisialdi eta batez ere eztabaiden bidez, neska gazteak mugimenduaren erronka korapilo eta helburuen artean mintzatu dira. Eta aurretik azekagun galdera horreri erantzun bat eman diogula. Hau da, krisian eskoitz honetan ze papel aukiko dugu neska gaztea. Horrela, hutsuneak zein erronkak ezagutu ondoren, horiek guztiak herrietan eta kaleetan landuko dituztela nabarmendu du mugimenduak. Batera jotzintatik ateratzerakoan, argi dakagu gure eginkizuna izan behar dela herrietara bueltau, eta neska gazte taldietan eduki guzti hau edo lanketa guzti hau lurreratzea. Lan prekarizazioa, zaintza lanen banaketa, genero indarkeria eta neskak zein gazteak diren aldetik bizi duten egoera areagotu eta larritu dela ohartarazi dute. Horregatik kontzientziak mugitzen eta kaleak hartzen jarraituko dutela berretsi dute. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Iruñeko emakumeen etxeak 2 urte bete ditu. Koronavirusaren pandemiak ez du erabateten ari diren kolektiboen jarduera, baina onartu dute bulkada bat behar dutela. Egindako bidea ez da luzea, baina aspaldikoa da hiriburuan emakumeen etxe bat izateko aldarria. Horregatik, ospatu gura izan dute asteburuan koronavirusaren pandemiak baldintzatuta ere, 2. urte hurrena dutelako eta data hori baliatu nahi dutelako, handitzen jarraitzeko behar duten bultzada jasotzeko. Ostera isilpean eta ezkutuan geratzen den indarkeria matxistarekin kezkatuta, Amurrioko Otxemeak talde feministak tresna bat sortu du erasoak anonimoki salatzeko. Entzun gaitzatela du izena egitasmoak. Eraso matxistak salatzean jo puntuan jartzen dira emakumeak haien hitzak eta ekintzak aipatzeko joera oso hedatuta dago oraindik. Auzoetan edo herri txikietan gainera erasotzaileak ezagunak direnean, gertutasunak zaildu egiten du erasoez argi mintzatzea. Horregatik emakume askok nahiago izaten dute gertatutakoa ahaztu edo inori ez kontatu. Kezka horretatik abiatuta sortu du Otxemeak Amurreko neska gazteen taldeak entzun gaitzatela kanpaina. Erasoak modu anonimoan salatzeko tresna eman nahi die emakumei ez daitezen ezkutuan geratu. Atzoko aldiz, buru osasunaren mundu eguna izan genuen bada osasunaren arlo horri erreparatzeko egun seinalatua izanik, Osakidetzak aurre eta nerabeentzat martxan jarriko duen erietxe psikiatrikoa inauguratu du Bart. Zentro berria martxan jartzeko, 250.000 euroko inbertsioa egin dutela jakinarazi dute osasun saileko iturriek. Oihartzuna eman nahi izan diote albisteari eta inaugurazioan Inigo Urkullu lehendakariak ere parte hartu du. Gauzak horrela atzoko osasun mentalaren nazioarteko eguna aitzaki hartuta kultur proposamen batekin utziko zaituztegu. Jarraian klik batean. Urriaren 10ean osasun mentalaren nazioarteko eguna ospatzen da. Osasun mentaleko arazoei buruz kontzientziazioa eta eritasun mentalak dituzten jende eta haien gertuko pertsonen eskubideak aldarrikatzea du helburu. Omeren arabera, azken urtean bizitako pandemiaren egoerak, laguntza psikosozialeko eta osasun mentalaren arloko beharrak asko handituko ditu hurrengo hilabeteetan eta urteetan. Horregatik, inoiz baino garrantzitsuagoa da orain osasun mentaleko programetan inbertitzea. 2019an Zauriak dokumentala estreinatu zuten. Zauriak proiektua, eromena, gaizkiegonak eta osasun mentala ikuspegi feminista batetik lantzen duen dokumentala da. Sufrimendu psikosoziala eta genero bizipenak uztartzen eta 9 emakumeen errealitateak barne hartzen dituenak.
también me da. Narratiba, ilustrazioa eta poesia bezalako adierazpen artistikoen bitartez, psikopatologizazio prozesuen eta sexu genero sistemaren arteko loturez hausnartzea du helburu. Sí, porque esto para Instagram, para Facebook. Gure iruditegiak, praktikak eta ondo ezak kudeatzeko tresnen inguruan pentsatu eta sentitzeko. Zaurgarritasuna, zaintzak, gaizki egonak, kolektiboa, bazterrak, generoa, zer da eromena? Después del diagnóstico, esto es diagnóstico, psiquiatrización, medicalización. Eta kulturarlora iritsita Sarako idazleen biltzarra ospatzen ari da, igandean hasita eta gaur arte 38. edizionek ere, iazkoak bezala, datak aldatu behar izan ditu pandemia dela eta, baina urteroko helburuei heldu die antolakuntzak euskal literaturaren topagune izatea. Aurten gainera, ikusi aur eta gazte literaturaren euskarazko lehen azokak egin dio atarikoa, urriak 8 eta 9 ospatu zena. Sarako idazleen biltzarraren 38. edizioa ospatzen ari da Lapurdiko herri hartan egunotan. Apirilean izan oidena atzeratu behar izan zuten eta udazkenean ari da garatzen euskal literaturako azoka eta biltzarra. Hain zuzen, igandean hasi zen biltzarra, aurretik ikusi-mikusi euskarazko haur eta gazte literaturaren lehen azoka egin ostean. 2 egunez luzatu da ikusi-mikusi, ostiral eta larun batean. Eta beste 2 egunez luzatuko da idazleen biltzarra igande eta astelenean. Gazte literaturaren azokak Nafarroako zein iparraldeko 100 ikasleen bisita jaso du asteburuan. EAeko gonbidaturik ez da izan koronavirusa dela eta, baina irauteko eta lurralde guztietako gazteen elkargune izateko jaioa den azoka dela azaldu dute lehen aldi honetan. Eta adibidez hau aurkezpenan biziki polita litaike bizkaitar batek entzutea sibirutar txiki bat zerbait erraiten. Beraz, hori da helburua. Haur eta gazte literaturako azokak Sarako idazleen biltzarrari ireki dizkio ateak. 2. urtez jarraian ezoiko datetan garatu da biltzarra, baina betiko helburuari helduta. Idazle, eragile eta irakurleak batzeko gune izatea. Data aldiz ez da izan aurtengo aldaketa bakarra. Urtero idazle bat omentzen badu biltzarrak, aurten elkarte bat nabarmendu nahi izan dute antolatzaileek, Anai Artea elkartea hain zuzen. Euskal Errefuxiatuak laguntzen egindako lana goraipatu dute, eta Anai Artea 1969-2021 elkartearen historia liburuan mamitu du Txomin Iria Arturrutik elkartearen ibilbidea. Astelenean hilak 11 bukatuko da 38. biltzarra, eta emakume idazlei emango zaietartea jardunaldi profesionaletan. Emazteak eta euskal literatura goiburupean, zenbait aurkezpen, hitzaldi eta mahai-inguru antolatu dituzte biltzarraren azken egunerako. Emakumeek euskal literaturan izandako garrantzia nabarmentzeko. Kiroletan aldiz Eibarko astelenak askeneko ikusi du asteburu honetan Aimar Olaizolaren partidu bat katedralean aritu da Goizuetarra igande honetan eta omenaldia egin dio Aspe enpresak atarikoan. Gero ezin izan du garaipenik eskuratu Eibarren jokatutako 81. partiduan, 22 amaikak aldu du Albisurekin batera Resusta eta Irribarriaren aurrean. Lauterdiko partiduan bestetik Altuna 3. kostata irabazi dio Elordiri 22-17. Aimar Olaizolak bere azken norgehiagoka jokatu du igande honetan Eibarko astelena pilotalekuan. Pilotaren katedralak 81 aldiz ikusi du Goizuetarra bertan jokatzen, eta igande honetan Albisurekin batera Resusta eta Irribarriaren aurkakoa izan da azkena. Olaizola bigarrenari egindako omenaldiarekin hasi da igandeko jaialdia Eibarren. Non Aspe enpresak eta zaleek izandako ibilbideagatik zoriondu duten pilotaria. Bertan irabazi zuen lehen txapela bigarren mailan Olaizolak, eta gogoratzeko moduko hainbat partida jokatu ditu han. Eskerroneko hitzak izan ditu Goizuetarrak bere agurrean. Niretzako frontoi haure berezia izan du da, ez? Debutatu nunetik lehenbiziko txapela hemen irabazi nun, bigarren mailakoa. Igandero hemen, nik uste oso frontoi berezia izan duela, oso gustokoa, jendek beti oso tratu ona.
Ostera partiduan ezin izan du garaipen batekin agurtu katedrala. 22 eta 11 gailendu zaizkie Rezustak eta Irribarriak Olaizolari berari eta Albixuri. Jaialdiko partidu nagusian bestetik lauterdiko txapelketakoan, Altuna azken txapeldunak kostata irabazi dio Elordiri, 22 eta 17. Indartsu hasi da Altuna hirugarrena 8 puntuko aldea hartuta xake eta errematearen bitartez. Elordik aldiz behetik gora egin du eta puntu bakarrera ere jarri da azken txanpan, 18 eta 17. Handik aurrera txapelduna izan da nagusi, eta hasi bezala bukatu du Altunak, xake eta errematea baliatuz markagailua ixteko. Final laurdenetako ligaskako lehen puntua eskuratu du ala iazko txapeldunak eta Elordik onenekin lehiatzeko gai dela erakutsi du. Ezkurdiak eta Peio Etxebarriak ere euren aurreneko partiduak irabazi zituzten final laurdenetan, Altsasun ostiralean eta Balmasedan larun batean jokatutako partidetan urrenez-urren. Asteartean itxiko da ligaskako lehen jardunaldia, Urrutikotxeak eta Jakak Tolosan jokatu behar duten partidarekin. Eta albistegiaren bukarara helduta onats gaurko proposamen musikalanker taldearen garai berri baten hasiera kantua. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.